dizuela. Oto! Jose mai, gabon esan bardala gabon, programa gauen botatzeu eta... Izirik egon nahi, holako gauzkilekin nola, zangoit bat gabon? Indoi paetik! Harri erabatzen. Haute gudan. Zea, holaza hastixan ez tezu, repetizio izango. Ez? Kampo ningot jo programa hortik, euskile aprobetsatzeko. Aurki holaza hastixanelen, udako kamara ezkutua. Baina zauzko ondartzan. Kamara ezkutua nunbait jarriko deuta, ondartzako neska eharrenen irudi izango txeu, eunero zuzenian. Eunero holaza hastixanelen, beroik haundin egiten duen ordutan, kamara ezkutua zauzko ondartzan. Gaina, behaiek ez jakingo, Kamara ezkutuan ondoren, Jose Marin tarotan txokua. Ibai! Urrengo telefono deia zein da? Eize adibidu klase, baina, esan naga esaltzen, Jemai? Garrate jarri, eizkutun! Ze biezu, Iñaki? Aurten gudan nobi bientuko eteno! Nobi ja? Ia bat kartek zer dioten? Tala hurria! Bakik! Batze baek! Larrua jokoek! Hau dago programazioan, musika irisko programa. Tonte. Nigazti bukatu egon nahi bizka! Jantzit horrela lista alegitea. Zaberritzen moztemaia eman goiterak irila elixango, Ila zaka jotroi. Gauin dios. Welcome, etorri. Holaza hasti txaneleko musika iriskora. Ta aurrenekoa gue listan, M3ek beko txian emateun, zartari hortxa. Erra, M3ek jarri joken egipo barrilla, Irrobia, jarriko ja, nahi ba esakera, ipurtia zintzeko. Ipaio, Ego jo, beste bat, beste bat. Algora, ai, hombre, ingo iu. Haute gaudan, ehorre ikusi. Holaza hasti txanel!